azken paseoa. Zubia gurutzatzen dugu. Nafarroako zelaietara abiatzen gara. Ibaizabal ibaiaren ertzetik goaz. Gure azken paseoa da. Biok jakitun gara. Ibaian ura badoa. Nafarroako zelaiko pultzuan belar bustiak ur gainean. Jon Idigora zen arbolaren albotik astiro gabiltza. Denbora gelditu nahi dugu. Bela txikietarantz abiatzen gara. Alberto perretxikoen bila joatea gustokoa du. Arbolak gero eta berdeago daude. Hodei eta txorien hegaldiaren lekuko gara. Iragana atzean geratu da. Etorkizuna oraindik ez da iritzi. Eta orainak ihes egiten digu. Muino batean eserita, baiari begira, berbetan ari gara. Asko dugu kontatzeko. Mugimendu antinuklearra, insumizioa, krosa, lab, saskibaloia, biantzi, lurra, herria, zenideak. Batzuetan izitzen gara, aurrez aurre gaude, itzi gabe. Orduak igarotzen dira, ilargia muga ezin agertzen da. Haizeak basotik jotzen du. Mugitzen dituen arbolaren hostoak entzuten ditugu. Mundua hemendik milaka kilometrotara dago. Belarra hasten entzuten dugu. Lehen gauzak etengabe aldatzen ziren, inolako oinarri sendori gabe. Orain egindakoa ezabatzen da eta gauzak ahazten ditugu. Bizitza garo tanta bat bezalakoa da, hutsa eta iheskorra. Arbolaren hostoaren gainean jarrita, eguzkia ageri denean desagertzen da. Orduan, hostoak gogoratzen du garo tanta. Amaitu dira gure urteak, eta orain, hauskor eta dardarati desagertu egin behar dugu. Desiorik ez dagoenean, dena dago gure eskuetan. Behar bada, norbaitek amestuko gaitu batera, eta berriro elkartuko gara. Aulki bat, mahai bat, ardo botila bat, bertan eseriko gara. Eta aspaldiko gaietaz hitz egingo dugu.